Ikusentzuleo, Bizkaitik doatzue oraingoan gure agurra. Arratiako Artea edo Gaztelu Elixabeiti herrian aurkitzen gara, eta bertako Jesusen Bihotza parrokiatik eskainiko deutzueguz hurrengo Mesa Santuaren 3 egonaldiak. Artea izenez ezagutzen dugun herri honi, Gaztelu Elixabeiti izen bikoitza, Gazteluko Andra Maria parrokia eta Elixabeitiko San Miguelena bat egin ziranetik jatorko. Gaur egun ostera, Artea izenez ezagunagoa da, eta hori izango da erabiliko duguna udalerri honen aipamena egiterakoan. Arratiako Merinaldea osotzen daben herrietariko bat dugu Artea, eta Bilbotik Gasteizera doan errepidearen ertzean dago kokatuta. Alderdi desbardin bi bereiztu geinkez udalerri honetan. Bata menditsua, hegoalderantz, Gorbeiako mendi saietz diran mendigane eta upo izanik mendi nabarmenenak. Bestea, Arratia ibaiaren alboetara zabaltzen diran zelaiak. Lur honeik emonkorrak izan arren, ez dira herritar asko nekazaritza lanari soilean ekiten deutzenak. Biztanleen gehiengoak tartekatu egiten dau baserri lana fabriketakoarekin. Artea, azken urteotan hain zuzen, industrialde garrantzitsu bat sortu izan dabe Bildosola auzoan, herritarren mesedetan. Azken urteotan, Artea zabaltzen joan da. Etxebarri asko egin izan dira eta bertako biztanlegoak gora egin dau. Arteak dituan 785 bizilagunak auzune desbardinetan sakabanatuta bizi dira. Euretarik entzutetzuenak honexek doguz. Bildosolako auzo zabala, San Martin, Esparta, Ugarte eta Elixabeiti. Baina bizilagun gehienak herrigunean bizi dira. Herri gehienetan lez hemen dagoz kokatuta giza zerbitzu guztiak. Udaletxea, frontoia, osasun zentroa, lehenengo hezkuntzako umeentzat eskolea eta abar. Ikusten dugunez, herri txikia eta txukuna dugu Arteako hau. Hurrengo egunetan udalerriaren inguruko zehaztasun gehiago aitatuko deutzu eguz. Orain, Goiasan Mesa Santua ospatzera. Bertan, batzarburua Jose Mari Kortazar parrokia honetako abade arduraduna izango da.